guretzako momentu honetan errakuntza bat da lotzie etxe kaleratzen arazoa eta larrialdiko etxe bizitzako araudi bat. Uste gauza ezberdinak direla, ez delako konpontzen etxe kaleratzen arazoa behin-behinean emandako erantzun batekin. Etxe bizitza eskubide bat delako, lehen eta behin, ez 6 hilabetetan edo 8 hilabetetan, baizik eta bizitza osorako eskubide bezala onartuta dagoeleko, eta ez delako konpontzen larrialdiko erreglamentu bategaz, baizik eta etxe bizitza politika zuzen bategaz. Durangon, azken 30 urtetan, egon ez den etxe bizitza politika zuzen batekin. Esto es una solución provisional. Y digo una solución provisional porque, bueno, estamos pensando en estas personas que necesitan una solución urgente, pero que no es a largo plazo. Estoy refiriéndome a familias que son desahuciadas y se encuentran de la noche a la mañana en la calle. Es provisional la solución porque hemos establecido un plazo máximo de 6 meses que se puede ampliar por 2 meses más. Es un primer paso, son pisos que hasta ahora no se estaban utilizando. Creemos, por desgracia, que 8 pisos es insuficiente, pero que, bueno, que es una manera de comenzar a trabajar en ello y que tenemos un interés muy alto en que esto continúe así. Guk ez dakigu benetan 8 etxe bizitza biherdien larrialdietarako, datuek ez dugu guzelako, esan. Eskatzen dugunera, urrengo batzorderako datuek, azken urteetan erabilpenan inguruen egon dien datuek aurkeztie horrekin. Horrek analizetie bain hartien eta begitzie benetan 8 biherdien 2, 10, 20 edo 4 bardin josku, biherdienak. Gure aldeko boska izango da batez be, momentu honetan 2 etxe bizitza dauzelako guztiz ekipaute, 2 bertan erabiltzeko moduen, eta beste 6 guztiz ekipau barik. Hori ezindik egiten. Atara bida ez dauen lekutik, bardinan hundik edo zer, baina horrek etxe egin bidie, erabiltzeko moduen, batez be, larrialdietarako baldin badie, hemen ipintzen moduen. Posto egiten garela gaurrona erreglamentu araudi hau ekartzea eta batez ere ia alderdi guztien oniritzia izan desala, eztabaidatu egin dugu batzordean beren beregi, ez da egia beste 6 pisuak guztiz hornitu gabe dagozala, ez da egia bez guztiz hornituta dagozala, baina bateron batzuk badagoz erdi hornituta, beraz, egia da batzuk erdi hornituta dagozala. Eta, bueno, beste araudi batzuk elkartzen dugu zan moduan, gaur be esan da batzordean alan esan daban, eta gaur konpromiso hartzen dut, bai alde batetik batzordeak parte hartuko duela araudi honen dinamikan, hau da, noski zerbait martxan jartzen dugunean akatsak egon daitezkela, edo agian erratzen garenak geu be izan gaitezkela, eta batzordean esan bezala, konpromisoa hartzen dudala, araudia dinamikoa izan dadin, eta akatsak baldin bada, edo zerbait aldatu behar baldin bada, beren beregi alan egin daiten.